Ekonomiari begira lehendakaria itxaropentsu azaldu da, neurgailuak positiboak direla esan du. Hala ere, zuhur, datorren urtea, 2014a, gogorra izango dela nabarmendu du. 2013a eta 2014a urte gogorrak izango dira. Datorren urtea beraz, gogorra izango da. Batez ere, enpleguaren ikuspuntutik. Barne produktu gordina positiboa da, kanpoko inbertsioek gore egin dute Euskadin, baita esportazioek ere. Bost urtean lehen aldiz, barne produktu gordinak 1,1%ko hazkundea izango du datorren urtean. Hala ere, Iñigo Urkulluk azpimarratu du, atzeralditik irtetea, ez dela krisialditik irtetea. Jaurlaritzaren lehentasuna enplegu berriak sortzea dela esan, eta horretarako plan berriak iragarri ditu Urkulluk. 6.400.000 inbertsioak egingo ditu Jaurlaritzak. Eta urte berriarekin batera, enplegua eta ekonomia suspertzeko programa onartuko dugu. Programa honen bidez, 6.400.000 € inbertituko ditugu datozen 3 urteetan. Aurten enplegua sustatzeko martxan jarritako planari esker, lehendakariak azaldu du, lanbideko bulegoetan langabe gutxiago eman dutela izena. Jaurlaritzak 2013. Urtea helburuak beteta bukatuko duela nabarmendu du lehendakariak.